diputatu Andrea, alkate Jaun Andreok, zinegotzi Jaun Andreok, landaremuko eragileok, lagunok, egunon, eta ongietorri aztegiaren aurkezpen honetara. Aztegia zer dan azaldu aurretik, bai komeni jaku, pixkate aurrekarietaz berba egitea. Eta hor badeko guz, fetza zehatz batzuk, data zehatz batzuk aipatzek ez da. 2018a referentzia hartuta, esan beharra daukagu Urkiolak berak, Urkiola landa garapenak, ba, landu ebala eskualdeko elikadura estrategia, eta, bueno, estrategia hori, eskualdeko udalon artean, ba, adostu gendula, ez da? Udal desberdinak, kolore desberdinetakoak, eta hori nik uste dut aipagarriena dela, ez da? Gora aipatzekoa, zelan kolore desberdinetako udalok ba, bat egin gendun estrategia hau lantze aldera, ez da? Eta nola ez, ba, lehenengo sektorearen mesedetarako. Estrategia hartan lantzen genduzan bost lan hildo, kultura, merkaturatzea, ekoizpena, zikloa iztea eta ezagutza. Eta helburu orokor bezala, eskualdea lurralde eremu erresiliente izatera eramatea. Hori izan helburu nagusia. Horrek ordea berarekin dakar Durangaldea bere herritarrak, familiak eta organizazioak ez du konprometitzea bere inguruarekin. Bertoko eta inguruko ekoizleekin konpromisoa estutzeko urratsak eskatzen dizkigu. Eta egitasmo honekin ordea, gaur aurkezten dugun egitasmo honekin, urrats berri bat emateko sasoia jatorku. Eragiteko espazio berriak sortzeko aukera, lankidetza sare berriak aktibatu, proiektu berriak martxan jarri, berrikuntza sozialaren bidean abiatzeko parada egokia daukogu gaurkoa. Urrengo data, aipagarriena, 2019an kokatzen dugu, 2019an Urkiolaren talde eragilean argi geneukan Ustiategiko titularren erretiroaren aurreko egoera ikertu egin behar zala. Bagenekien egoera ezala bape ona eta ikerketa horri eutzi genion eta Durangaldeko lehenengo sektoreak argita garbi atzerakada nabarmena izan da bela agerian gelditu izan da ikerketa horren ondorioz. Atzerako prozesu hori etengabea izaten ari da, tamalez, eta gaur egun zaila da geldiaraztea. Eta hori zaiesteko modu berriak eta esan bezala proiektu berritzaileak martxan jarri beharrean gaude. Esan bezala zahartze handia dago eskualdea eta sektorea kontutan hartuta, orografiak ere ez digu larregi laguntzen, individualtasuna, sektoreak belaunaldi berrientzat duen erakargarritasun falta ere hor dago, eta erronka guzti horiek hor ditugunez horri irtenbide bat eman behar geniola argi geneukan. Esan beharra dago erreleborik ez dagoela momentu honetan, edo gutxiengo bat dagola, eta datuak oso bortitza dire, oso gordina dire. 10 urteren barruan nekazaritza Ustiategien 41% desagertzeko arriskua dago, ez badugu ezer egiten. Eta aztegia horretan oinarritzen da. Errealitate horretatik irtetzeko proiektua uste dugu dela, danun artean, elkarlanean jorratutakoa, eta sektoreagaz logikoki elkarlanean. Eta esan beharra dago, aztegia berez ez dela proiektu berritzaile bat. Frantzian 2007an jada nekazaritza test guneak martxan jarri zituzten, eta hortik eratortzen da gaur aurkezten dugun proiektua. Estatu mailan ere, Katalunia eta Extremaduraren arteko lankidetza proiektu baten bitartez, martxan jarri eben nekazaritza test espazioen metodologia bat, eta hortik pixkat Urkiola jaso eban
ba, bueno, gaur orkesten dugun proiektuaren balanildoa, ez da. Esan bezala hori kontestualizatzeko edo testu inguruan jartzeko proiektua. 2020an, metodologia berritzaile hori hartuta, eta bai, nik uste dut aipatzekoa litzatekeela, Neus Monjorren lana, bera izan da, eta da, ba bueno, nekazaritzatez gune hauen kontsultore edo, eta bere bitartez, ba bueno, metodologia hau ezagutu izan gendun, Juan Mari Totorika Urkiolako gerentearen bitartez, eta bueno, euren lana ben nik uste dut goraipatzekoa da zentzu horretan. Aztegia martxan jartzeko 2020an, lantalde bat jarri izan martxan, eta bueno, lantalde horretan ba, hainbat eragilek parte hartu eben, nekazaritzako eskola, sindikatuak, Bizkaiko Foru Aldundia, ASI, Bizkaiko ADR-ak, Leartibaiko eta Durangaldeko hainbat udal, bueno, hor bizkat gaur egungo aztegiaren sorrera ba, abiatu zan. Eta bueno, hor elkarrizketak egin ziran, antzeko esperientziak ezagutuz, baserritarrek azbe batzarrak, eta bueno, ba, hor lan guzti hori jorratu ostean, bueno, ba, planteatu zan, zeuskarri fiziko behar gendun, zer nolako egitura izan behar zuen aztegiak, euskarri integral bat ekintzaileentzako, eta nekazaritza test espazio hori ba, benetan eraginkorra izateko. Zer da aztegia? Hori da galderarik potoloena, ez da? Aztegia Durangaldeko nekazaritza testaren espazioaren programa da. Programa horren helburua da pertsona berriak nekazaritza sektorean sartzea erraztea, aldi baterako jarduera test baten bidez. Kasu honetan ari gara hitz egiten, hiru urte gehienez baratzeko logikoan kasu honetan, esperimentatzeko finka bat, laguntza integrala eta legezko estaldura eskainiz. Hori da aztegiak eskaintzen duena gazteekintzaileentzako. Zer eskaintzen du zehatz mehatz? Aztegiak euskarri fisiko bat eskaintzen dio ekintzaileari, esan bezala, baratzeko logikoan ekoizteko eta merkaturatzeko lurrekin eta instalazioekin lege euskarri bat ere bada, estaldura sozial, laboral eta fiskalerako kontratazioarekin, eta euskarri integral bat tutoretza, aholkularitza eta prestakuntzarekin. Euskarri integralerako erakunde sustatzailearen tutoretza lanak zehazten dira, bai eta baratze zaintza ekologikorako zonaldeko baserritarren baten tutoretza lanak ere. Eta bueno, hor ezinbesteko baldintza batzuk eskatu izan dira, ba, ekintzaileak bertaratzeko eta proiektuan parte hartzeko. Aipagarrienak lirateke, ba, bueno, ba, 150 orduko zera teorikoko gaitasunak baratzeko logikoan, baratzeko logiko esperientzia, idatzitako enpresa plan bat izatea, eskualdean logikoki bizilekua izatea, bi pertsonentzako proiektu kolektiboa izatea, gaur egun bi gazte ditugu bertan, eta bueno, proiektu kolektiboa litzateke, 35 urte baino gutxiagoko partaideak izatea, emakume ekintzaile izatea, hori be aurreikusten gendun, baserritar batekin proba praktiko bat eginda izatea, eta bueno, oro har hoiek ziran eskatzen genitun baldintzak. Eta bueno, Urkiola Landa Garapeneko Elkarteak, ba bueno, aztegiko koordinazio, kudeaketa eta komunikazio lanetan ba aritzen da. Eta bukatzeko nire partetik, lehen pixka taipatu dut, ez da egitasmo honen sorreran ikustot aipamen berezia behar duela RETak, eta zer da RETa. RETa da estatu mailako Red de Espacios Test Agrario, eta hortik lehen aipatu dut, ez da, nola Katalunia eta Extremadura lankidentzan jarri zirala horrelako espazioak sortzeko metodologia bat sortu zuten, eta hildo horri jarraituz sortu zen RETa. Eta gaur egun barretako kide gara Urkiola Landa Garapena, Koprado Fundazioa Extremadurako kideak, Zunbeltz Landa Garapeneko Elkartea Nafarrokoak eta Asociación de Iniciatives Rurales de Cataluña.
lau elkarte edo fundazio hoiek osatzen dugu reta, eta retaren helburu nagusia da, ba bueno, nekazaritza test espazio hauek zabaltzea, pixkat be, interesatuta dagozan beste proiektu batzuei laguntza eskaintzea, laguntza teknikoa eskaintzea ere, eta esan bezala, nik uste, aipatzekoa dala euren lana, gure lana nola ez, azkenean guztiok izan gara parte honetan, eta astu baino lehen ere, nik usteot konbeni dala eskarrak emate aldera, ze hainbat eta hainbat eragile dira parte hartu dutenak egitasmo honetan, MIBA kooperatiba ere, nik usteot aipatu behar dugula, euren laguntza barik, ba, ez litzatekeleko izango posible be ekimen hau, eta oro har, ba bueno, proiektu honetan parte hartu duten eragile guztiei eskerrak ematea, eta nola ez, ba gaur gure artean ditugun ekintzaile gazte hauek ausartak, hemen ditugu eta aurrerantzean hurrengo hiru urtetan hemen egongo diren gazte hauek, bata Jon Berasaluze Durangarra eta bestea Ander Zorrakin Elorriokoa. Ba bueno, zorionak benetan hemen egotearren eta hemen jarraitzearren. Oin nik uste zuena dala berba, zue zari protagonistak, gu aldendu dugu gara, eta nik uste otoin zuek zuen esperientzia kontatzeko aukera izango duzue. Ni Jon Berasaluze naiz, Durangoko 25 urteko gaztie, da hori Urkiolako proiektua ezagutu nuenien, pentsetan hasi nintzen, da Durangaldien dauzen eragozpenak terreno bat aurkitzeko eta lantzeko eta errelebue ja ez dala berdin, ja oingo gaztiek ja ez dauzile landa garatu nahi eta pentsatu nahen hau proiektu kristone aukera zala nitzako, da bueno, hortik aurrera Juan Mari gaz eta Urkiolako gaztiegiko jendiak egin ipini nintzen kontaktuen, da handik aurrera parau barik egon gara, da hau terrenue ia zerotik hasita hasi gara landuten, garbitzen, invernadorek montetan, da pizkanaka ointzen hasi gara landuten, da hori. Etorkizunerako nire proiektue esplotazio txiki bat monteti da, ekologikoen, da hau merkatue eta hau mundue ezagutzeko kriston aukeria da. Da oso pozik nabil, da kriston goguekin. Da hori da gauzi, nire gauzi. Eskerrik asko. Bai, ni Ander naz, Ander Zorrakin, Elorri Zokua, 23 urte, eta hori, berak esan dauen antzerako oso zer, ba, azkenian kontuan eukinda biso garela kale kumiak eta apur bat baserri munduan ez garenak egon, ba, eukitia oportunidade hauze, bueno, ni bereziki gustatzen jata asko ingurunea eta gure ingurunea, eta gustauko jatan, ba, hau horrela jarraitzia, eta danontzako, ba, ez dakit, politxe izeti eta guztokua. Orduen, ba, inoiz mundu ruralian egon bari, ba, eukitia aukera hau, apurtxoa bertan sartu, irakasliekin edo jendiakin laguntzen gaitzuena ere bai, eukitia kontaktua eta apur bate guri bideratu alizetia, ba, gure gerorako proiektuetan eta eukiteko habilidade gehiago edo, ba proiektu honi ba, eskerriak emotia, azkenean olako lekutxo bat eukian izatiarren gure ideiak eta gure proiektu lantzeko. Orduen hori, ba, eskerrik asko. Bai, bueno, oin sektorearekin lotura estua deukon Unzalu Salterainek bueno, bere berbak botako dozkuz, pixkate sektorearen inguruan hitz egiten, bera ene sindikatuko ordezkaria da. Unzalu. Gazteak eta pertsona berriak baserriatzea da hamarkada honetako erronkarik handiena. Eta gu pentsatzen dugu behintzat aztegian egondan prozesuan hartu dugun eragile guztiok parte hartzeak eta argazki horiek hitzak be pixka bat hori islatzen duela, ez? Gero eta argi zaudau eta bereziki azkenengo hiru urteetan nabarmen geratu da gaur egun nagusi ditugun elikadura sistemak ez dira, iraunkorrak eta ez dira posible mantentzea, ez? Hau da, elikagaiak sortu eta munduan
punta batetik bestera. Garraiatzen ibiltiak, horrek ez dago etorkizunik, ez da iraunkorra, eta benetan ez daue garapen iraunkor baterako laguntzen, ez? Eta zentzu horretan, garrantzi handia hartuko dau ba, elikadura sistemak berritzeak, eta elikadura sistema horiek lokalizatzeak, hau da. Tokik, ekoizten dan tokian, ba, tokiko merkatuetara bideratzea elikadura guzti hori, ez? Gure ustetan, ba, horranik aipatu dau, gaur egun sektorearen argazkia oso iluna da, ez? Baina aldi berean uste dugu, ba, iluntasunaren gainetik bai, argi izpietan ere fokoa jarri behar dugula, pentsatzen dugu, aztegia izen aldala argi izpi hoietako bat, eta etorkizunari begira tokatzen jakune da, hau biderkatzea. Hau da, Bizkaian jartzen baldin badugu begia da, epe labur baten helburu jarri beharko genduke, eskualde guztietan onako aztegia bat eukitzeak, ez? Eta eskualde bakoitzak ere, hausnartu beharko genduke, hau da, bat neukin da nahiku da, ala helburu eukin behar dugu, herri bakoitzean aztegia bat eukitzearena, ez? Eta guk horria, helburu jarretzen hasita, ba, guztetan jaku, bost urteko epeak pixka bate finkatzea, eta horre helburu polita izango zen, ba, Bizkaian ditugun herriak, ba, hoien erdietan gutxinez, eguneko 50ean, ba, aztegia ba, martxan egote hemen bost urte barru, ez? Benetan, hortik hasiko ginelako eraldatzen, ba, elikadura sistemak praktikatik, eta benetan, ba, bueno, ba, jentea erakartzen be bai sektorera. Venga. Bueno, eta bukatzeko ba aipatu dugu ezta nola bidelagun desberdinak izan ditugun eta kasu honetan bueno garrantzitsua da guretzat Bizkaiko Foru Aldundia ba ekimen honegaz bat egitea bidelagun dugu Foru Aldundia eta guaz batera ba Amaia Antzustegi dago nekazaritza eta ingurumen diputatua da bueno berak berba batzu ba botako dozkuzu. Lengo sektoreak ba, aurrean daukon erronka garrantzitsuenetako bat ba, belaunaldi erreleboa da. Ezta? Hori dalata, ba, Bizkaiko Foru Aldundiak urtero inbertzino alegin handia egiten da o gazteak sektore honetara sartu daitezan. Un esfuerzo que se ha traducido en más de 30 millones de euros entre las subvenciones concedidas a los y las jóvenes agricultores y agricultoras, las que hemos destinado a las inversiones de primera instalación. Entre el 2004 y el año pasado hemos contribuido a que más de 350 jóvenes pusieron en marcha sus explotaciones en Vizcaya. La mayoría de ellas dedicadas a la agricultura ecológica, a la cría de vacuno de carne y leche y de hortalizas al aire libre. Arlo honetan, alegin handia egiten dugu, jakin badakigulako lehengo sektorean belaunaldi erreleboa sustatzea guztiz beharrezkoa dela. Errelebo barik, ez dago lehen sektorerik, ez dago etorkizunik. Eta beraz, ez dugu klima aldaketaren aurrean erresilienteak eta kalidadezkoak diran elikadura sistemak lortzeko aukerarik eukiko. Etorrek ez deusku lagunduko gizarte hobea eta jasangarriagoa izaten. Hori holan, gazteak lehengo sektorera sartzeko orduan daukagun implikazioa erabatekoa danez, besoak zabalik emon deutzagu ongi etorria ekimen honi. Are gehiago, berau martxan ipinten lagundu dugu. Aztegia bat dator gure helburuakaz. Landu egiten dituz, hauetan sakondu egiten dau eta hauek lortzia be errazten dau. Aztegia tresna barritzailea da. Aipatutako belaunaldi erreleboan laguntzeko asmoa daukana. Barrikuntza hori beharrezkoa ez ezik oso interesgarria be bada. Izan be modu barri bada eskaintzen da belako gazteak lehengo sektorean sartzea. Gaztei baliabideak eta tresnak emoten deutzez. Ekintzailetzan jardun eta euren esplotazioak martxan ipinidagia zan eta hau dana gaztearen bide lagun izanez eta segurtasuna emango dion aholkularitzabe jasoz. Gainera, gazte honei prestakuntza jarraitua emoten jake, profesionalizazioa inoiz baino garrantzitsuagoa dan sektore baten. Ese sistema ya se ha ensayado con éxito en otros sectores y estoy segura de que en el primer sector también cosechará ese mismo éxito. Quiero agradecer en nombre de la Diputación Foral de Vizcaya el trabajo que ha realizado la Asociación de Desarrollo Rural Urkiola para poner en marcha Aztegia y también felicitarla por ello. Sorionak. Sorionak eta eskerrik asko por haber puesto en marcha una manera diferente de impulsar el relevo generacional en el primer sector. En este sector, como en el resto, necesitamos innovar. Necesitamos también garantizar la incorporación de jóvenes para mantener la actividad.
Necesitamos impulsar el emprendimiento, poner en sus manos recursos y herramientas que les ayuden a poner en marcha sus propias explotaciones con la seguridad que da el sentirse acompañados, acompañadas, asesorados y asesoradas. Debemos proceder a ofrecer información o formación continua a las personas jóvenes que quieren incorporarse a esta actividad, porque en este sector la profesionalización es hoy más importante que nunca. Y todo eso es lo que ofrece Asteguía, una iniciativa que coincide con el objetivo de la Diputación Foral de Vizcaya de impulsar el relevo generacional en el primer sector, y que por eso apoyamos y recibimos con los brazos abiertos. Estoy segura que Asteguía cosechará buenos frutos, de que será una palanca eficaz para incorporar jóvenes al primer sector, va a ser una herramienta para mantener la actividad de este sector, algo fundamental si queremos lograr sistemas alimentarios de calidad y resilientes al cambio climático, si queremos ser una sociedad mejor y más sostenible. Eskerrik asko.